Josketa pare bat gehiago eta kito. Hau bihar etortzeko gogoa, Aitona. Berrez jasik eroz jantzita. Mesedez, Aitona. Kontaidazu Martingoren historia. Lehendabiziko aldian oso txikian nintzen, eta ia ez dut oroitzen. Hemen duzu zure txanoa izea. Eta soberan dagoen eskiltzo hau ez daukan lagun bati emaiozu. Baltzenekien maitia burlatan eskiliak egiten zirela, horregaitik kanpaneros izengoitia dugu, Ernegon. Ordua gure Lukas, haren konjuru bat gaizkez letorkidake. Azken bola honetan, etzean, espiritu gaizto bat nabaritzen dudalako. Gogoratu Maria Ordi hori gertatu zitzaiona. Sorginduek sentitzen dituzten antzeko minbitziak zituen eta begira, jada ez du inongo minik. Oraintze bai deituko nukeela. Anderi horrek minik ez badu. Inongo minik ez du, noski, mautu da eta erruda eta olio txaplata gur bedikatuarekin zenbait kokotea da eta begira, zulora neskatila. Egun hon, Lukas, nora zoaz? Isturizenaren mutil elbarritua zendatzera alzoaz, gehiagi ez jo, gero tontakeriak esaten ditu eta. Sorte hona, Jerbe, ea mutila ibilarazten duzu. Azen olako iruzurtia, Lukas, hori, inor zendatuko alzuen? Ez dakit, baina badu bere xelebrekeria. Taposiño pudi bius kapetolo pobis, ande zango kumekus! Psst! Mendioroz, entzun, aberatza izatea gustatuko litzaizuke? Adi, Petri izan zena eta Lardirena baratzetan, ermitaren alboan. Urrezko eta zilarrezko txamponez betetako irutrezka daude izkutuak. Lehenik, ezurrak aurkituko dituzue, gero, harriak, eta azkenik, altxor bikaina. Bakizu zer gerta daiteken zure suposaketak egeak ez badira? Suposaketak, igarlean naizela gogoratu. Noiz utz egin dizue, Lukasek? Otoiz egin nahi duzunari, Aierbe, zure buruaren asmakizuna baldin bada, nire buruaren jabe ez bainaiz izanen. Bikarioarekin ez dut arazorik nahi, ez da Iruñeko epailekin ere. Lukas madarikatua, aste bat baino gehiago lo egin gabe daramagu eta erremolatxak baino ez ditugu aurkitu. Zera, altxora sorgindua dago eta alde batetik bestera doa. Oinpean diru hotxa nabaritzen nuelakoan baningoen ni. Azki zital, zergatik demontrez gara altxorrarekin topat oraindik? Geldi Pedro, aintzita nuen badirila zenbait itz magiko. Zeintzuk! Akerburu, txakurburu! Akerburu, txakurburu! Akerburu, txakurburu! Oraingoan bai zureak egin duela, Aierbe, eta gainerakoak hain inozoa. Arraioa, bikarioa, berriz ere ederra egin dut. Gure herri ospetsuaren adorea lur jota utzi du, haien lainotasunaz baliatu da bere burua dibertitzeko. Jendetzak zigorra eskatzen du jasotako engainoagatik, epaiaren zainago jaunak. Eta zorrotzek zer esan dute, ez aiguzu, bikario, irriketan gaude! Zuek ere errudun zarete, ekardazu Lukas eta barkemena izanen duzue. Zer eginen diote Lukasi, beraiek arkita horretik oartarazi behar. Etiko gukik egino! Jaikoaren Lukas, gorde zaitez, herri osoa zure bila dabil. Ongi ba, egarle kaskarra, non zaude! Auste kabea, tor zaitez nirekin. Erne Pedro, txori horrek lehiotik ies egin dit. Beraz, egan egitera. Ez nautea rapatuko. Bere ruki daitezela, maltzurkeriaz ez baitzuen egin.
itxitin un bukalopo. Lucas Ayerbe! Akerburu, txakurburu! Lucas Ayerbe, sorgina! Akerburu, txakurburu! Zuregan dugu grina! Zutara, zutara! Akerburu, txakurburu, ikusgarria benetan ezea, altxorra topatzeko hitz magikoak Lucasen errua handitzearen bira itzuli ziren. Horrako ziriak zalantzazko patu batera eraman zuen pertsonaia, bitzura. Egun ezagutzen ez duguna, osatzeke geratuz ez zen dokumentu gehiagorik aurkitu. Ez zen ez urkatu ez errea izan? Agian ez, egun inauteria ospatzeko urka eta sua gure arazoak erretzeko aitzaki giza erabiltzen ditugu. Arazo hauek Lucasen gorputza dira, gure arbazoen ohitura hau jarraitzea ez ahaztu. Gabon, Aitona. Ongilo egin aizea. Bai, darpasoena.